Hemen gaude, azaroaren bostean ja berriro, belartzar pilo bat kentzen. Pila bat, hemen kentzen denon artean. Oso ondo behitu honek ere bai zoriona. Bueno, zelan dauden? Nola ikusten dituzu artista? Nola? Nola daude? Handiak, ezta? Zeintzuk dira azak eta zeintzuk dira azaloreak? Bai, azak eta azaloreak, ezta? Zeo zer gehiago ikusten duzue? Bai, belartxarrak. Belartxarrak, intsekturen bat ikusten da, momentu baten ikusiko dugu. Badago, zer dago? Matxin salto, Bale, belartxarrak kentzen hasiko gara, nola dago kubo hasieran, erakutsi? Hasieran horrela dago, ea gero nola egongo den. Aurrera! Begiratu zein ondo utzi duten, dana eta orain ureztatzen hasiko dira, aurrera! Txandaka, poliki, bakoitzak pikin bat botako du, oso ondo, aurrera. Hor jarraitzen dute ureztatzen, primeran hartu, ureztatzen ari dira, eta kuboa begiratu, nola dagoen? Zoragarri azaroaren 19an. Kaixo artistak, azaroaren 26an gaude, eta zeo zer desberdin nabaritzen duzue gure lursailean, gure bankalean? Nola daude azak eta azaloreak? Eta berde bi kolore desberdinak nabaritzen dituzue? Asa eta azalore berdeak esan? Hori da, ezta, iluna eta argia, oso ondo. Zer egingo dugu orain? Venga, aurrera, belartxarrak kentzen hasiko gara, adibidez. Hauze. Ui, hemen letxuga atera da? Ez. Hau letxuga da? Entsalada? Ematen du baietz? Baina neguan letxuga zaila. Hala, begiratu zer ikusi dugu. Milazango bat. Begiratu zer topatu dugun. Etxean gozo dago, kaixo, zer da. Arma zortzi hanka ditu delako, oso ondo. Horrela gelditu da garbi, eta beste batzuei ere lagundu diegu.